Bueno, nahi nire txiko da korrika, zuek nondik zatozte? Ba, Wikilarien elkartetik, euskarazko Wikipedia eta bultzatzen duten proiektuetatik. Bale, eta ze giro somatzen duzute? Hemen, ona, bueno, itxoiten pixka berandu dator eta jendea zain, baina bai, kriston eguraldia dago, zike ondo joango dela zeut. Eta noraino ingo duzu ekorrika? Hombre, ba, horra, doa, uartera, eta uarte erdiraino, eta ni behintzat gero Iruñara berriro joateko asmoarekin, ba, eguerdi arratsalde hortan, bazkaldu ondoren, eta ez dakigu, agian gero berriro txantrean tokatzen da, edo ikusiko dugu. Eta ze suposatzen duain beste jente euskararen alde egiten ikustea? Bueno, ba, ez dakit, beti azirrara garria, ez, ni egun hauetan hor dago zuzenekoa ikusten, eta zema jende dagoen, eta ze polita den, eta hori, batez ere hori mundu guztia parte hartzen duela, txikiek zein hondiek. Bale, ba, asko disfrutatu, mi esker. Mi esker zuei. Batukoa, pankartan, eta gainontzeko guztiak, batu korrikara pankartaren atzetik. Ederki ari zarete!
ikusi nahi dugu eta bideoak eta badauzkazue gero jeisteko eta alboratu eskuinean bai egiko aldiguzue mesede bat mesedez atzeko furgonetak Iruñera biatu behar du mesedez alboratu eskuinera lagundu lantxo hori egiten mesedez ederki ari zarete bikain eskuinera ederki hau gure sekretua orain bai.
bideo ederra egingo dizue. Aitzol balandearan etxalo bero bat beraren txat. Hau baitzol! Jimmy Chapa, Jimmy Chapa! Komunikazioan aditua den norbait lankide ukitzea bestela ze bentaja daukera. Traka, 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 matraka. Traka, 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 matraka. Bibotean mesedez, ezkerrean dauzkagu, eskubian. Traka, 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 matraka. Bueno, por aquí te perico la corrita, se mudu, sabe de temes. ¿Has que entrenar tu suero? Noraino duzue korrika, bakarrik kilometro hau edo gero jarraituko duzue pixkat gehiago. Baina zue jarraituko duzue edo... Bai. Bai. Eta gero ze plan daukazue? Azkaria edo zerbait egingo duzue? Bai, nik barriatu egin, jango nahi zelan. Eta zu? Lagunekin? Bueno, a mí es que has que disfrutar. Número 1, Sergio Tala, Egunon, Aupa Zuek, Aupa Badozain, Aupa Nerizelazan ere Gipuzkoan, Eskenguda dantza, arantzak bihatzian, aizkizu dantza. Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, Kanta berriena, Jimmy Chapa, Jimmy Chapa, Zanka, txerria kointan, Kalean bortu, Bato Irunok, Arrazkia derra egingo dugu, Nik zer norzu, ¡Oso, mis dos! ¡Tenés cámara del culo!
bakarta eguerdion. Zarringurengo ikasleak izan entzarete. Bueno, gaur iritsia korrika Iruñera, ze giro somatzen duzute? Ba, kriston giroa betiko martxan, oso koloretsue, jendetsue eta oso politxe ondu da, bai. Zue korrika egin duzue? Bai, nahi egokitu zait parlamentuko kilometroan ere parte hartzea eta oso emozionante izan du da. Eta pentsatuak azue gehiago korrika egitea beste lekuren batean edo? Bai, Gipuzkoalde nahiko naiz ere, urrengo asten, eta hoxe, tarten ere, akaso surtatuko da beste momenturen baten. Leitzetik ere pasatzen da, baina egun hortan, ba, lan arazo diela eta ezingo naiz joan. Baina, bueno. Ni joanen naiz, lasai. Gure herriti pasatzen denen ere bai oso martxa politia izango da. Gaina pesta eta itzaki politia izaten da erreguzitan gauzek antolatzeko, orduan, ba, han berriz, eta aldean guzitan, bai. Bale, ba, mi esker eta ondo pasa. Zuek ere bai. Bueno, neskak, gaur iritsia korrika Iruñera, korrika egin duzte zuek, bai. Non hasi zarete korrika egiten edo zenbat kilometro egin dituzue? Kilometro bat. Bai, bat, bi edo hasi gara han fondotik. Eta noraino iritsi zarete? Udaletxeraino? Udaletxe eta pixka bat gehiago. Eta bueno, gaur egiten duen eguraldiarekin ze plan daukazue arratsalderako? Pues, jolastu lagunekin egon. Kuadria. Kuadriarekin geratu? Bai. Bueno, pues superondo pasa, mi esker. Zorregatik. Bueno, gaur iritsia korrika Iruñera, korrika egin duzue? Bai, bai, Iruñan eta Iruñerrian aldezarrean korrika egitea zaila da, jende pila bat ibili da, jende asko elkartu gara eta etzen korrika egiteko aukerarik, baina lehenago Iruñerritik pixka kanporago Sarrigurenen hain zuzen ere ibili gara korrika, bai, hor bai egin dugu korrika. Eta ze giro somatzen duzu orain Iruñerritik? Ba, giro ona. Euskarak sortzen duen giroa. Oso unkigarria izaten da gainera korrikaren une guztietan murgilduta eta nola sentitzen zaren korrika ikusten duzunean pasatzen eta pentsatzea gero ere nola jarraitzen duen korrikak orain ere norbaitek lekukoa daramala orain gero gauean. Eta horrek sortzen duen zirrara, ba, bueno, giro ona sortzen du bai. Eta beste lekuren batean korrika egiteko asmoa daukazute? Ba, atzo egon ginen Esteribarren, Zubirin, eta ikusiko dugu, igual Lizarraldera astelenean gau ez pasatzen da, eta eremu horretan korrika gau ez pasatzen ikustea ere oso unkigarria izaten da. Bueno, pues superondo pasa eta eskerrik asko. Mil esker, zuek ere bai. Gaur iritsia korrika Iruñera, korrika egin duzu zuek. Ez. Ni belaun hautsita egin nago eta ez. Bueno, grabatu egin dugu, argazkiak egin ditugu bai, eta... Bai, ikusi dugu bintzat. Hori bai. Baina, bueno, giro bikaina gaur Iruñan, ez? Bai, bueno, ni Bilbokoa naiz eta etorri gea... Eta ni hoi hartu ga, osea, etorri gea pixka ikustea. Bai, ikustea, ez que nik Bilbora zina izan ez joan, ba, Iruñera etorri gea. Eta ze plan daukazue gaurko? Ba, zortzitan etxera. Zortzitan etxera ez da horak autobus... Gehiago hori. Hoi da. Baina, bueno, hemen dikan, ez dakit dirua pixat ikusten. Hoi da. Baina, bueno, ez tegunean Bilbon, korrika egiteko asmoa. Ez que nago, Madrilea, joan behar nahiz, horregatik etorri nahiz. Horregatik etorri geha gaur. Bai. Vale. Bueno, pues ondo pasa, mi esker. Zare, agur. Bueno, gaur iritsi da korrika Iruñera, zuek, ze korrika egin duzue? Bai, Iturramatik hasi gara. Onaino bai. Iturmatik aldezarreraino. Bai, aldezarreraino, bai. Eta ze giro somatzen duzu gaur Iruñan? Giro oso ona, egun oso ona, eguzkitsua eta super ondo, hemen agusto, super gustora, bai. Eta ze plan daukazue orain arratsalderako edo gauerako?
bueno, momentuz ikastrea joango gara, eta gero gauean juerga. O sea, orain etxera eta gero berriz atera. Hori bai, basicamente. Bueno, hori, ikastera, basicamente. Bueno, pues animo asko, asko ikasi. Eta gero parranda ona bota. Eskerrik asko. Agur. Bueno, gaur pasada korrika Iruñetik, ze giro somatzen duzu gaur Iruñan? Ba, oso ongi, ongi, korrika egin dugu Aldezarretik eta. Oio egin dugu, gainera? Bai, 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 oio asako, bai, Manolek pilo bat, bai, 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 bai. Eta giro, pues oso, na, gaur gero festata, eta da hoi, erki. Eta enbeste jente ikustea ba, Euskararen aldeko ekitaldi batean, ze esorazten dizue? Pues emozioa bat ez egin Manol entzat, zen hasi da korrika nertzu eta oiuka eta tope, eh? Arrotasun mundu bat ere bai, oza, badalako, bai, subidon potente bat, oza, arrotasun mundu bat. Gaina, Iruñan pixket morua emate du. Bai, beti badalako, badalako saltxeko bat, bai. Bueno, ba, mi esker eta ondo pasa. Bai, mi esker. Vale, ez darria zer moduz, Joseba! Ez darria ongi, Manu, ez darria? Jimmy Jamba, Jimmy Jamba! Jimmy Jamba, Jimmy Jamba! Gola berzo, keu ezi bat! Zenek esan behar dizu guain itxusia zehala. Zenek marra zeguapuak zaudetzen. Zein dau erotuta, zein da kabara. Baina hori xena eskabora lekukoa. Eta errealitatea, eta gizonen bizio bat. Eguerdion, eguerzi bat. Norbean zator mapata normalitatea. Erdian eta lehenengo mesedez. Eta beste gainontzeko batu korrikara noski pankartaren atzetik. Zurren zaren, eroitzen jemakia. Gure protokolo xelebrea da. Datorren papila jaten. Hori da, aurrera txikiak! Eneldu makila eta guazen pareta mila dauzkeuta gure pareen. Eta erresa ez tan arren, karetak enduta zaudenen. Ai, ez dakizu ze sexi zauden. Ze sexi zaudeten, egu esibar. Mozorroi gabe, txalo bero bat! Zandezala be, egu esibar. Txalo bat, gora besoak! Jipi txapa, jipi txapa! Egoako zauden, mundu hau batzen. Lagutuko aldiguzu epankarta Iruñera nora baten. Guapa zauden, ze guapo zauden. Horain bai! Egu esi barreko geroa bainen izenean! Gora lekukoa! Joseba sasoiko, ez? Ai, bastante ongi, bastante. Kilometro osoa egiten duzu. Edo baino naraino. Gorkoz nahikoa. Jipi txapa! Ederki guesi bat, txalo beno bat! Horregatik jartze gaitu edietan. Ze guapoak zaudeten, olatua egingo dugu! Ego esi bat, zu esita prez zaudete? Bat, bi, giru, Zieran, nortasunen banaketan, zogomanetan iman. Beste saiakere bat emanen dizuet. Olatua prez ego esi bat, bat, bi, giru, Horain bai! Txalo, txalo! Figura patriarkala, pornografia izan da gure ziketa seksuala. Heteroan zeguapoak zaudeten! Gora lekukoa! Gora garri galetzen zaizu lekukoa, eh? Izaio, dominazio sistema. Jipi txapa! Gokutxigota sentimen gero. Jipi txapa! Gogoratu! Lekukoa eta pankarta! Lekukoa eta pankarta! Zartaldek esan dezala be, ze guapa zauden. Batu zaitezte korrikana, baina pankartaren atzetik lagunak! Horri da! Ezkerrik asko, pankartako kirolariok! Zalantzan jartzen, ze guapo zauden. Ai, ardi gora lekukoa! Jipi txapa! Eka itzongi, ama bost kilometro. Tartea utzi, zuen zai gaude. Jose Orduña, une honetan, egu esi barren izenean, gora lekukoa! Jipi txapa! Ainhoa Aznar ez une honetan, eta gainontzeko udalkideak
korrika inoa, bai, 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 lasai. Korrika baina, korrika baina. Euskara behar dugulako zentruetan, kaleetan, bestetan eta udaletxeetan ere bai. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eta pankarta Iruñera bultzatzen laguntzen ari zarete badostaingo entzat. Mig esker! Ederki ari zarete! Txalo, txalo, Eguesibar! Gora besoak! Egin ja, bihotz musu irrintzen.
bai, ero, gehi bai, ara, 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 ara. Txipi txapa, txipi txapa! Pankarta eta gainontzeko lagun guztiok, mesedez! Gorputzen epelean, ikimilik ilgirri, esku bat nirea, beste azurea, eman bostekoa... Lekuko aurrean eta batuko zarete lagunak, mesedez! Pankartaren atzekaldera! Gurekin, elkaru lertu artekin eta ekin... Ederkian izanete! Mankomunitatea ere, euskararen alde, mankomunitatean euskara! Aldarizetetzen ditu egunak Garaipenak argitu ditan biharamunak Gora besoan! Legeatxikitzen ditu Horretako tinduz idazten gure lumak Legeatxikitzen ditu anistasunak Horretako tinduz idazten gure lumak Ederkian izanete! Mankomunitateko kidenenak! Erabaki zostatu genuen zakua Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Denekukan behar badute lekua Debekatu behar dugu debekua Gure laguntzaia pankartakoako bi Gura behar duzu, debekua Aldaketa orain! Erri pagaina huerbion! Iritsi da korrika! Bueno, nahi ni txiko da korrika, zer moduz, presta udete? Ni bai? Bai. Bai. Asko entrenatu duzu edo... Ni batzutan. Bai, asko. Ni pixka bat. Eta noraino daukazue pentsatzea korrika egitea? Ni eramango dut lepukoa estopeko seinale arte eta gero segiko dut pixka bat. Osea, nekatu arte ez? Bai. Eta zuek? Ni mendilorri goraino. Ni ere, nekatu arte. Eta gero dakazue bazkaria edo zeingo duzue? Ni gero joaten naiz adarrera ikustera sasuna. Bai, bazkatzera lagunekin. Bueno, pa, oso ondo pasa eta asko korrika egin. Mi esker. Mi esker, eskerrik asko. Ederkian izan ete, ripa gainako, batzordekoak, kiki, lekuko agora! Mesedez!
parece el horri de Erki. ¡Chipi chapa, chipi chapa! ¡Chipi chapa, chipi chapa! ¡Lasai, lasai, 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 lasai! ¡Chipi, salto, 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 va! ¡Lasai, lasai! ¡Au festa va! ¡Mesedes! ¡Lasai, lasai! Especialistak, lasai, lasai! Aktivistak, bihotzaren ilusionistak, lekukoa! Erdira, lasai, ez gara joanen, zuek hortxe! Gero nahiko duzue argazkia sareetan, batxukun azaltzeko, lekuko erdira eta amatxo! Gero nortuko dituzu argazkiak mesedez atzekalera! Euskal Herrian euskaraz entzun, nahi degu bitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz.